Kaixo lagunok, Euskal City saioaren beste programa bat hasiko dugu. Jakin dakizuenez, bi herritako ordezkariek euskararekin bizitako esperientziak eta haien herriko berezitasunak, pasadizoak, gurekin konpartituko dituzte. Gaurko bi solaslagunak ezagutzera gonbidatzen zaituzte. Kaixo. Zer moduz? Gitazu? Ongi, nor zaitugu? Maialen. Maialen. Eta nondik zatoz? Berroetatik, Baztandik. Bastango herri txiki bat da. Bai. Eta zenbat biztanlekoa? 120 gara. 120. Bai. Orduan lasai bizitzarete. Bai, hortan ez du arazoi, tranquil, bai. Vale. Eta euskaraz hitz egiteko aukera unitz badituzue, esan? Bai, guk beti euskeraz, bai. Egunerokoan, bai. Eguneko gehietela gorduek euskeraz, bai. Eta gustora solasteko, edo gustora solastu nahi duzunean, nora joaten zara? Euskeraz, gustora solastu nahi denean? Euskeraz edo zure kontutxoak? Herriko plazara. Herriko plazara. Berrotan herriko plaza dugu elkargunia, bai. Eta nolako solaslagunak dituzu gustoko? Divertigarriak edo oso sakonak, erreflexiboak edo... Momentuek ez, momentuen arabera, batzutan ez da sobera sakona behar, baina, bueno, badire momentuek ere hartu behar direnak tranquil eta sakon solasteko. Oso ongi. Bueno, bakarrik zure solaslaguna, esperoan egongo gara, bale? Bale, arrasungi. Etor dadin. Bale, Ba, eser zaitez, mesedez. Bale, esker mila honet. Maialen naiz. Berroetakoa naiz. 24 urte ditut. Irakaslea naiz. Euskaldun zaharra naiz. Ba, egierran egunerokotasunean jende gehienakin. Etxekoak euskaldune dire, lagunek ere bai, bikoti ere bai, eta lanian ere bai euskaraz iteko aukera dut, bai. Euskaraz nahiko nuke solastu euskaraz ez dakiten herritarrekin guztituko ditut. Bai, Maialen Lujan biorrango nuke miresten dutela euskaldun. Ez duka solasten dut. Bueno, ni Baztandarrez solasten dut, eta gero lanian bai bihartzen naizela, Iruinen naiz irakasle, orduen bai nafar batuago bat bezala inbarri zeten dut, baina bai, normalean Baztandarrez. Bai, gaur egun bai. Kaixo. Opa, kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nor zarazu? Asier. Asier. Eta nongoa? Donestebekoa, Donestebetik nator. Bueno, hasi baino lehen, zure solaslaguna aurkeztuko Opa, Maialen. dizut. Bueno, ikusten dut, aurretik ezagutzen zenuten elkar, ezta? Bai. Eta zertaz ezagutzen duzu elkar? Posible baldin bada kontatzea, Biok ikasi genuen karrera berdina, unibertsitate berean, bai. Ze karrera? Euskal Filologia. Ah, bale. Mailaz berdinetan, baina... Ba, orduan, oso horreza izango duzue gaurko solasaldia, ez? Ara espero dut. Ba, eser zaitezte, bueno, bakarrik utziko zaituzte, eta badakizue zein den zure erronka, ez? Euskararen esperientzia kontatu, eta zuen herriko enbaxadoreak ona izatea, Saiatuko gara. Venga, seguro ongi egingo duzuela. Zeo zer edateko? Nik ebaki bat. Bai? Martxondo. Asier naiz, Donestebekoa naiz, 25 urte ditut, eta irakaslea naiz. Euskaldun zaharra naiz. Ba, euskaraz, familian euskaraz egiten dugu, etxean, lagunekin ere bai, kalean ere bai, alde horretatik zortea dut euskara erabiltzeko. Ba, momentuak daude joaten naizenean ospitalera edo medikutara, ez dakitela oso ongi euskaraz eta bertan euskaraz zaitu nahiko nuke lasai ederra. Bai, hori hilda dago, baina miresten nuen asko Kontxu Odriozola aktorea. Eta baita ere, Xugaldea, Zuka. Nire herrian egiten dugun euskara, nik euskara batuari hitz egiten dut, eta gero ama Baztandarra dudanez, Baztandarrez ere hitz egiten dakit. Ez, utxean ez. Badaude tabernak eta dendak non gaztelera erabili behar duzen.
Eta, zari zinen hemen tabernan? Jo, klaseak prestatzen, ez da lehen astiguan eta pixketa itzintzen bakizu. Bai, irakasle lanetan, ari zara. Eta, zer moduz gustora, nondik zabiltza? Ongi, aurten Iruñe, aldaketa, onden urtetik, bai. Erronkaritik Iruñara, kriston salto. Kristona, ikasle aldetik batez ere, ez? Bai, Ikasleak, euskara... Bueno, ez da nahiko nuken egoera, erabilera aldetik, maila bai, maila ona. Bai? Baina ez dute erabiltzen, pena. Eskorik ez. Bai. Claro, zu egongo zara ohituratuta herrian dena euskaraz entzutera eta euskaraz egitera eta batean beste inguru bateko. Hauen errealitatea erdaldune da, eta orduen beraiek egunerokotasunean gehienek erdera ibiltzen dute, eta bueno, kostatzen zaie pixket gu bezain natural ibiltzea ez, baina bueno, ongi. Erabilera gutxiagoa da ere maila ona da eta horrek trankiltzen hau pixket. Zuk asko erabiltzen duzu, herrian eta? Bai, ni beti egunerokotasunean bai. Bai, kalean ere bai? Bai, berrotan, txikia da. Doneztebe ez da berdina ez. Zorte nun zabiltze? Ba, herrian nago, Doneztebe nago, eta itxaroten, zerrendetan nago, eta bakizu, ba, orain etxean egon behar, itxaroten, egan non tokatzen zaidan, eta bitartean, ba, bueno, herrian ere ez dago aspertzeko aukeran derik ere. Ez. Bakagu zer egin. Zu gustora? Bai, ongi. Berroetan bizi zara orain edo? Bai, berrotatik ibiltzen naiz, bai. Eta handik zer modu, ze bizi dago? Hora kaso aspertuago egongo zara, ez? Ez, gaina niri txiki-txikitetik herrikoak tiretu da eta hirikoak baina ise gehiago, orduen. Bai, Bai. Eta han zer egin dezakezu berroetan adibidez? Bueno, a ber, hola, konsumo aldetik ez dugu deus eskaintzeko, baina, bueno, mendien natura erdi bizi gara azkenean. Bueno, egona zara berroetan, ez? Uste dut behin edo egona iztela, txikitan, amarekin, bazandarra da, eta orduan zigorrera eman zidala bere inguruko herriak ezagutzera, baina aspalden naizela joan, ez dut ezagutzen, nuke jakingo esaten zer dagoen eta... Hombre, Donostiatik alde pixket bada, ez? Bai, Donostia ez da handia, ez 1800 biztanle inguru ditu, baina ere... Berrotakin konparatu animelia. Claro, eta zuek ze mugitzen zarete Elizondora... Bai, karo, guk adibidez dendik eta ez dugu orduan mandatuek eta iteko dena Elizondo Donostia, bai. Eta, zo Donostia zer gise? Ongi. Ba, bueno, nik zunen komentatu duzula ez, dena euskaraz egiteko sortea edo daukazula. Herrian, nik ez nuke berdina esango, asko erabiltzen da, denok ere euskaraz ikasi dugu, jakingo zenuen ere bai. Baina, bueno, badaude merkatuak edo tabernak eta, bueno, ez behinka berduzula gaztelera erabili hori, zerbitzu hori jasotzeko. Eta gazten artean? Gazten artean ere gaztelera egiteko abitura handia dago, bai. Denok dakigu euskaraz eta baina egia da, adin batera iristen garenean, ezakit, badago Josepena, jokaera bat gazteleraz egiteko eta baina hori Donezteben gertatzen da batik bat, Inguruko herrietan euskaraz egiteko abitura handiagoa dago, bai. Baita helduek ere, zaharrauek ere, bai. Jo, gainera Malerrekan IK ere nahiko zabaldue dago, ez da bakarrik euskaraz egiten dutela, bat ustela registro... Bai, euskaraz egiten duten gehienek, esango nuke iketan egiten dutela. Zuek ere bai, berroetan, IK erabiltzen duzue? Berrotan IK geroz eta gutiago ibiltzen da erranpena, baino bai. Gure aitetxita matxin denboretan gehienek egiten zuten iketan, bai, nera matxika adibidez bere aurride guziekin ere egiten du iketan. Zurekin ere bai? Ez, nirekin ez, bere nahi arrebekin bakarrik. Baina gero ja gure amak eta ez dute egiten, eta gure aman tartean, gizonezkoen artean mantendu du, baina gero ja gure belaunaldien ez da mutikoek ez. Ez dute... A ber, jakin igual bai, baina ibili guti egiran. Bai, horre pixket pena ematen du. Bai, neko zenuke ez, horrekin dara hartzea eta... Mendi. Bueno, ni trikitixa jotzen dut, eta orduen normalian trikitixa estilora jotzen dut, orduen esne beltza eta gustatzen zaizkiten. Bai, irakurtzea handiz gustatzen zait. Bai, kirola egiten dut, baina bueno, nire kabuz, Mendien ibiltzea handiz gustatzen zait, aurten ere bizikletan hasi naiz dexente, eta bai, gustora. Bai, bidaiatzea gustoko dut. Ez naiz ere gehiegi mugitzen, baina bai, gustoko dut. Erakusiko zenuke Ika, zuk ere zure ikasgaian, aukera izango bazenu, denbora eta... Nik adibidez Iruñen ez dio zentzu gehiagi harpatzen, nahi dut erran batut bertzelentasun betzuk, igual hizkuntza lehenbizko erakustia ongi ez. Ikan sartu baino lehen, baino bai, Baztanen edo Malerrekan edo, duela 2 urte nuen Ikaekan ikastaro bat, Baztango Ika nola ibili eta era ikesteko. Ez dut interesgarria dela, kontu da gero ez dela naturalki atratzen. Ja. Bai. Neko lan ez, gaztek erabiltzeko euskara, gero gainera Ika ere
Bai, gainera, hoi, Sustatzeko. Elizondon eta lastimez geroz eta, bueno, erdara gehiago, edo igual gutiago, baino nahiko ginune baino gehiago, ez? Aitzen da. Bai, pena bada, egia esan. Zakit zer egin daiteken hori aldatzeko. Ja, ez dakit. Guk adibidez, txikiten eta marrazki izun guziek eta ere euskeraz kusten gintuen, eta nik ustut horrelako gauzek ere eragine badutela. Bai, orain, bueno, iparraldean gutxi daukagu, aukera gutxi daukagu ikusteko marrazki bizudenak eta ETV hiru ez dago. Hori da. Hori gehiago laguntzen dute kultur eskaintzak eta, ez? Udaletxek eskaintzen dituenak eta bertsolaritza aldetik eta... Antolatzen dire Donosteben? Noizbehinka egiten dira, bai. Adibidez orain badago kultur bira bat, urrian zehar, herri ezberdinetan. Batean mago bat dagoela, esango nuke, beste batean kantuak eta malerka kantuz ere egiten dute. Herriz herri, bai. Literatur solasaldiak ere, bai. Uste dut hori ere baztanen egiten duzuela, ez? Bai, baztanen egiten dute urtero urtarrilan, hilbeltzan, hilbeltza novela beltzan aste bat. Bai, eta bueno, lehenagotik antolatzen da idazleekin solasean, herri diferentetan kartzen dire idazleak eta bere novelen buruz solasteko, eta bai. Eta ikusten duzu hor gazte jendea hurbiltzen dela, saio horietara eta? Gierran ez. Bueno, bai, parte hartzailea hondiz bada, baina gazte jendia, ez dakit, guradinekoa, bai, gazteagokoak gutxi, baina ongi funtzionatzen du, bai. Eta bertsolaritza aldetik eta afizio handia daukazue? Bai, bueno, nik egierran ni nahiko bersozalea naiz. Bai, eta badago baztango bertso eskolare, bai. Bai, pixket bulketzeko bertsolaritza. Eskolan ere bai, ez? Izango da. Eskoletan ere bai ematen da, bai, nik uste dut. Donosteben badago bertso eskolaik edo? Eskolean eskaintzen da LH, uste dut, bosgarren eta zigarren mailan. Eta, bueno, afizioa ez nuke esan gain beste dainokoa denik. Bueno, badire bertsolariek, ez? Bai. Baten bat bai, badago bai. Bai. Jongo zara, abenduan? Nafarroko bertze? Ja, hartu zugu sarrera pile bat, ibiliko gara orai Euskal Herri guztien zehar. Bai, guztiak ikusten, Bai. Zu? Gamar duzu bekera? Ez dut uste joango naizenik, ez. Ez dutela txapelketetan eta ez dutela afizio handirik. Hombre, bekera egateko gustatu behar zaizu, Bai. Akaso egun horretan joan naiteke berroetara. Utsa erpatuko, jende gutxi ganen gara bekera. Zer egin aldut nik berroetan adibidez, joango banintz. Abartan higena duzu noiz bait, mendie? Ez. Da justo saio azpiko aldean dagoen mendi, bueno, berrotatik ikusten dena. Saioara bidean dagoena eta arraspo egite da. Ikusten dire hortik, baztango herri gehienak. Eta berrotatik joan daiteke oinez, zarata? Bai, orduizke batean jakaizkoan, bai. Arraspo egite da, bai. Apuntatuko dut hori egiteko. Eta herrian bertan? Gero herri merian, bazkaltzeko eta ez, baina badago Santiagoko bideko alberge bat. Eta egierran kriston jende pili biltzen da azken urtetan. Orduen, badu sukelde bat, albergiak, trinkete txiki bet badugu ere plazan. Urun giro polita egongo da ere, ez hor? Herri giroa bada arraspo egite berrotan egierran, Eta bestak, noiz dira? Bestak iten dire, aiora hitzetatrako, da aste zainduen arabera beti, aste zaindutik 50 bat egunetara. Mendeko ez daitela tratzen esen. Bai, oiniken orduan ez maiatza, ekaina ditzeten dire, bai. Donostebekoak? San Pedroak dira, ekaina amaieran izaten dira. Ekaina amaiera ustea hasieran ez hartu izan du. Bai, bost egunetako bestak izaten dira normalean. Eta Donostebean aparte ze baduzu egiteko edo? Egun normal batean diozu? Bai. Joteko eta? Hango pintxoek, neko fangona daukate. Itu dut noiz bai. Bai, zarainez joan. Bai, noiz bai, bakarren badian dut, bai. Hori aukera hori daukazu, baita ere... Nik esatekotan edadiez egun bat etortzeko ongi daude Donostebeko feriak, azaruan izaten dira. Bai, azaruan hasieran, ez? Hirugarren asteburua normalean hartzen dute edo. Bai, egun bakarra, ostiralarekin. Hori egun polita da. Baita ere zubietako diturengo inauteriak, ziur egon zarela. Ez nez egon beti suertatu zait eskolakin eta hola, eta hor asteleneak izaten direko egitenak, ez? Astelen, aste hartia. Egun berezienak, bai. Eta bestela, udan, eguneraldi honek egiten duenan eta oso ongi dago egiteko Mendaur bai egin. Mendaur ego, jeitsi, Lehurtzako urtekietan, egon zara? Baitere. Hor baino bat hartzen, eta baino ez hartzekotan badaude bideak, paseoak egiteko, baitere trenbidetik, haukaztu bizikletan egiteko rekorrido polit bat. Lesakaraino baten da, ez? Trenbidea edo gehiago bera. Eta gehiago ere, bai. Orain, Behobiaraino ditxizaitezko uste dut, bai. Eta bestaldetik, Bertizeraino.
bai, hor parkea dago, eta bai, dago zer ikusi eta teuro ditxara eginez gero, baino etxe da dena daukazu hor. Algorriagan. Algorriagan, bai, baino bat hartzen. Hondartza nahiago dut mendia baino, bai. Bainua hartzeko aukera dagoen edozein txoko nahiago dut, bai. Gustatzen zait, 60ko eta 70ko hamarkadeko musika, hola, Bob Dylan, Roy Orbison, The Beach Boys, musika hori entzuten dut normalean. Akordeia jotzen dut. Bai, gustatzen zait, novelak irakurtzea. Bai, noizbehinka egiten dut korrika, bizikleta hartu, botatxo bat eman, egiriketa. Bai, aldudanetan gustatzen zait kanpora joatean. Denbora gutxirako bada ere, eskapadatxo bat egitea beti dator ongi. Kazuek, Donosteben ze bestatu zuen adibidez, feriez eta bestetaz aparte? Errebestak egiten ditugu, bestat txikiak, izango zenak, hori iraian egiten ditugu. Iraian? Bai, ere gutxi gara hori, bigarren, hirugarren asteburuan, eta asteburu bateko kontua izaten da. Eta ongi, ze horrela behintzat, martxa gehiago daukagu herrian ere bai. Ze asteburu normaletan gauza gutxi, egia esan. Karo, zenbat biztan lezatezuek? 1800 ez da iristen, esango nuke. Bai, ez gara ere oso gutxi, baina ez ere pila bat eta gehienok ezagutzen dugu elkar, Jende berri asko etorri da, bai euskaldunak, bai atzerritarrak eta, baina gehienok azkenean ezagutzen dugu elkar, ze esango nuke toki beretsuetan biltzen garela. Bai, taberna berdinetan, parrandare taberna berdinetan egiten dugu. Bai, ze besta holkatiko zinon gateko Donostebera? Nik gratuko nintzake San Pedro bestekin, baina ez da ere, igual, asteburuan ez nintzake joango. Joango nintzake beste egun batean. Herriko jendea bakarrik dagoen gauren batean. Bai, eta egunez ere bai egoten dela giroa, baina gehiago gau ez. Asteburuan etorriko bat zina, jende gehiago, azkenean inguruko jendeare, azkenean Donezten biltzen da inguruko herrietako jendea, justo bai herri handienean, kasu honetan Doneztebe dela, bai harako herririk handiena hor biltzen da. Orduan, hobeto beste egun batean lasaiago topatuko zenuke. Bai, ze beste asteburutan, kafe taberna ezagutzen duzu, adibidez? Hor egin dutena goitien... Bai, hoian egin dute pub moduko bat edo, eta hor, noizbehinka ekartzen dituzte DJ-ak, eta jendari gustatzen zaio. Bai, herriko jendea gaten da egirran horrat, betetan trago batzuk hartzera. Bai, zure eretiketa ere bai? Bai, anizen gara, bai. Bestela hor asteburutan ez duzu izango... Bai, guk egiten dugu astebururo, gu kuadrilen gara berrotakoak eta ondoko herritzkoak, anizkoak, eta orden astebururo egiten dugu elkartian afari, Egiten dugu guk kuadrilla batek eta gero nera manta kuadrilek, baina elkarte berian, orduan, izeten da... Zosu kaldatu eta... Bai, dugu inek txanda kuadrillakoen artean, orduan gaten gara txandatuz, eta denen artean prestatzen dugu, bai, eta astebururo elkartian. Eta gero, hortik? Etxera? Ez? Beste inbar badugu hartzen dugu taksia, baina jartu dugu ohitura hori taksiekin ibiltzea, bertzela burrengo gunean ganbartzen dugu etxea esker, Izondo, Donostebe edo. Taksia mugitzen zarete orduan? Bai, beste inbar badugu, bai, bertzela gero alkoholemiakin eta, bai. Ez dela orduan, autobusik ez dugu, guk egia esan. Egia da, autobusik. Jaietarako eta ez dugu... Guk uden, bai, izaten dugu gantorri. Baztanen, ez? Herritik herrira joateko... Hoi Donosteben ez da? Ez da egiten. Ez dugu ohitura handirik, Donostebek ez dugu ohitura handirik joateko inguruko herrietako bestetara, ez. Batzuk bai badira ospetsuagoak edo izen gehiago dutena, Zubitakoak edo Iturengoak, akaso, baina bestela ez dugu ohitura handirik joateko Saldiasera, Eratxunera, normalean ez gara joaten. Tiratzen dugu gehiago, esango nuke Elizondora, Baztan aldera. Gero ez bali baduzu aukerik ere gainera autobusian eta bueltatzeko azkenean aldatzen da. Eta Elizondotik ere taxian, ez pentsa, autobusak, hori. Gutxi pasako dira lineakoak eta hori hartzen ez badituzu taxian mugitzen gara. Eta tortzen zate baztan normalki herritiketako bestetara da ere? Batzuetan, bai. Piskat aldatzagatik, jende berria ikusteko eta horrela bestela beti aurpegi berdinak, hori nabaritzen da azkenean ligatzeko orduan eta jende berria. Nikolan, ez? Nikolan, horrelako toki txikian eta aldatu behar da mestean behin. Eta nire Nikolan. Bai, ez? Egia esan. Zuikotea dukazu, ez? Bai, momentu bai. Herrikoa da? Herrikoa da? Bai. Gira zaila zela, herriko arpatzia. Eta ziur txikitatik ezagutuko zinutela. Bai, txiki-txikiteko lagune, bai. Zer ongi. Ez da sekretuik. Oso ongi. Joango nahiz egunen batean berrota eta bera aurkezten dizkiazune berrotako gazte gehiago eta niri ere. Bai, egirran kuadrian dixente gara, Bai.
hor izaten da belaunaldik, batzuten izaten gara, gubera gara onditz, baina justo belaunaldi bezarrago zirenak gutxi ziren. Bai. Bai. Claro, ibiliko zarete adinez berdinetakoak eta elkarrekin, ez hor? Bai, 16 urtetan hasten gara inautetan. Eta orduen ja goiti beti adin hortan hasten gara ere, bueno, gaztekin edo kuadrilen. Bai, ibiltzen, bai. Inautetan sartzekin, ja, bueno, ja pixket hasten zara hurbiltzen ere. Ja, usten dizuete, ez? Bekin bai, gu kuadrilen beraz, zarrenak du hogeita 6 urte, eta gaztenak 16. Orduen da... Badagoa, aldea. Hombre, gero beti lagune betikoak, bueno, bakoitza badu gure... Bai, lagun mina beti... Bai, baina denak elkarrekin ibiltzen gara eta kriston giroa da. Eta sumatzen da hori elkarrizketa gaietan eta adinez berdintasuna? Bai, zontzen da, bai. Kezkak ezberdinak dira azkenean, ez? Batean ikasketa, bestean lanak... Bai, eta, bueno, gauz betzut ez duzun iritzi ere urtiagan aintzinegan ala, ez? Ba, gero gu badugu ohitura ere elkartzen gara, bueno, erranduten bezala berrotakoak eta anizkoak. Eta, bueno, gure kuadrilez aparte egiten dugu afaria unitz helduagokoekin ere, eta gaztiekin, baino, 30 urte inguru nabiltzen horiekin, eta bai. Gudon ez zeben ez gara hainbeste nahazten adinez berdinetakoak eta gehiago gara kintak ditugu eta, bueno, kuadriak normalen horrela sortzen dira, ez eta bauden kuadriak handiagoak eta hartzen dituztenak kinta gehiago, ez, adinez berdinak. Baina normalean, kintaka edo kuadreiaka, nahiz eta gero denak taberna berean bildu, bai. Karo, guko ez dugu egiten algu gara adibidez 4 kinto, baina berrotan 4 kinto izetia da ikeragarri. Badir urteak bakarra badena, bertzurtetan ez dena inor, baina orai gure adintxuen 4 kinto da gehiena, nik horrek bai badena. Eta hor geratu nahi duzue? Osea, bertakoa zaretenak hor geratu nahi duzue? Bai, nik egirran ama bizide pisu betean eta azpiko pisuen txukundu dut etxea orduen, bai. Hor, beratzeko asmotan, Bai. Berrotakoak arras berrotarra. Ohitur hori daukazu, ez? Mantentzeko zueko hor, eta... Bai, karo, gutxi gara eta gainera... Gu gaten balin bagara, orduen ja... Agur. Bai, egirran gainera, momentuen... Gu baino belaunaldi bezarragokoak, denak gelditu dire gehienak berrotan. Badire batzugan direna, baino gehiagoenak bai. Eta orai, ni eta... Bertze batek ere, ni eta Asierrek eta Alaitzek ere torri dire bizitzera berrotara, eta bada... Bai, egirran momentuen menpien gara gelditzen. Eta gero pasten dena da berrotan dire etxe arrasa hundiek. Orden handitzek badute etxean berendako bizitze eta igual bere seme-alaben dako ere. Kriston etxe buskak dira. Urun generazioz bereinak biltzen zarete erekin berean, ez? Badire laukera etxe handi horietan iteko bizitze diferentia. Eta hori da behin baino gehiagotan, igual etxe sortetxean 4 bizitzein. Ez uste ohitura askorik gaztek elkartzeko bizitzeren jartzeko hori elkarrekin edo? Oiniken ez da, karo, berrotan arazoa dena, hori da dibidez alkilerrian eta ez dela... Ez da aukeri, badire etxea salgai, baina, karo, kriston etxe puskek dire. Orduen, alde hortatik bai mugetu edela, ez duzu balkiletzen alpizu txiki bet. Ez da. Ni txistetan ere naiz arrastrebia, baina esaldia gustatzen zait aplikatzean ere bizien ezina ekinez egina, ez? Bazakit, adibidez, etxean ezin naiz inoiz karrekeko zapatilekin ibili. Beti oinutxik edo etxeko zapatilekin ibili. Herritarren arteko harremana. Herri falta zaio eskola. Eskola txiki bet, herritarren dako, eta ostatu bet ere bai ez dugu tabernaik, eta bi gauz horiek errain nuke falta zaizkiola. Nik uste nire herriak eskaintzen duen gauzi politena herrie bera izetiaz aparte inguruen batuen mendiek direla. Orduen ni goizean goiz abietuko nintzen edo abartan edo saioa mendire, eta gero mendien egun ederra balin badago benpien bokata batzuk bazkaldu eta naturaz pixket gozatu. Ez den aukera gehiago dago alde horretatik, ez pisuak eta hartzeko orduan, baina horrela ohitura handia dago bikotearekin bizitzen jarri eta familia bat sortzea. Ez dago ohitura handirik esango nuke, 5 lagun bildu, 4 eta elkarrekin jarri bizitzen. Zu lagunekin bizitzena? Ez ni momentu honetan aitarekin bizitzen ez, Donezteben. Eta ikusten dut gazteak ere Donezteben geratu nahi dute, baukagu ere zer egin ez, azkenean sortu da ere futbol talde bat, talde desente. Futbol talde izango zen Doneztebekoa, baina badago maila desente, eskualoian ere bai. Kirolak indarra handia hartu du. Erreka ere bai, ez? Triatloi... Baita ere, erreka dantza taldea ere bai. Dantza talde gehiago ere badaude herri ezberdinetan.
egia esan, daukate Sunbilan, Urrozen, Ituren, Zubietan ere daukate dantza taldeak. Bada, ohitu Bai, ere. bai. Musika esango nuke pixka bat jaitsi dela, musika arloa. Musika eskola badago Donezteben, eta inguruko herrietakoak eta baita Doneztekoak musika hori ikasi dugu, nik akordeoia hori ikasi nuen, baina orain gehiago, generazio berrikoak gehiago tiratzen dute futbolera edo kirolera eta ez. Karo, zuek eskola, laugarren DBH arte, denek Donezteben, ez? Bai, bai. Horrekagu haur hezkuntza, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza. Eta batxilergoa Lekarozko institutora, autobusean joaten gara. Baztandarrekin hastena. Baztandarrekin, bai. Hori eskertzen da, Azkenean, jende berria eta ateratzeko eta horrela. Hori ja, hasi ginen ateratzen pixka bat Elizondo aldetik eta... Mundu ezautzen. Bai, esango nuke gu gehiago joaten garela zuen zonaldera, Baztanera, zuek gure herrira baino. Gainera Baztandarri tuku-tuku deitzen dakute, ez? Etxe Bai, garelako. zuek oso, zuenak. Hala ikusten ditu Baztandarrak, Doneztebetik eta afaltzen eta... Bai, gustatzen zaizkizue hango Gu egirra tortilla mugitzen patakak gara deixente, Baina, kuadrillen alaberak, ez? Bai. Eta Baztandarren biltzaran eta adibidez egona zara noiz bai? Bai, egon naiz hango... Gau ni Elizondotik ere asko ibiltzen naiz, ondoko herrikoa dut, Iruritakoa eta bertan bizi denez, Elizondon asko ibiltzen naiz handik eta izan du sortea Baztandarren biltzareko desfilean eta akordeoia jotzeko, fanfarrearekin eta oso gustora, jai polita da, Arras besta polite da, bai. Duela gutxi arte ez nuen ezagutzen, ez beti ikusi dut ikusle moduan, baina barrutik eta beste modu batean bizitzen da. Gainera polite da ere, ez euskeran alde egiten duen besta bat Baztanen, eta bortzerriek elkartzeko, eta bai. Besta polita da, zu jaten zara? Bai, ni nago sartu antolakuntzan batut urte batzuk, eta bai, baina gu txiki-txikitetik barnetik bizitzen dugu. Bai. Bai, lehenago ibiltzen itzen berrotakako karrozan gibeletik trikitixakin, eta gero ja hasi ginen gure kuadrilla sartzen desfilea, antzerki egiten, eta ja urte parrasta bat antzerkien. Denbora desente beharko duzu hori guztia prestatzeko. Bai, badire urteak, igual bi aste lehenago hasite aski dela, baina izan dugu urteak lan handiekin, bai. Pixken ebitzu zero etxukun egin azkenean, eta bueno, balin batuzu herrien hola perfekzionista xamarra diren jendeak, adio, jazta, bai. Jo, pena, nik hori ikusten duena esaten dut, ze pena Malerrekan ez dela alakorik egiten, ez, herri guztiak biltzeko egun bat eta... Ez duzu egiten Malerrekako egune? Bai, egiten da, baina oso ezberdina da. Bai. Bai. Ez du zer ikusirik, hau, desfile bat egiten duzue, bazkari bat, gero berbena dago... Bai, kriston giro izatea. Nik errango nuke bestaketa gero... Oso ezaguna da. Urteko bestai politena, bai, herriko bestaketa gero... Eta Elizondon egiten duzu urtero gainera. Bai. Han Malerreka eguna, aldatuz. Bai, herri ezberdin batean egiten da. Eta, azkenean biltzen den jendea ere ez da asko, eta egitara aldetik ere, esango nuke pixkat flojoagoa dela. Bai, Baztandarren biltzarra antolatzeak eta badu lana, eskatzen du... Lantalde bat dago gainera, hori... Bai, lantalde eta kozkorra, ez dakitzen bat izan garen, baina onditz. Bai, gu bera, beste da beti uztaian, eta ninago tombolan sartu eta tombolan hasten gara otsailetik. Oten atrakontuek badirela hilebete honitz. Eta ondotik ere bai. Bai, eta ondotik ere bai, badire hilebete honitz, eta guk adibidez ondarrasti tranquil xamarra dugun arren, badire bertzeko misio batzu sukeildianak eta adibidez, hor lan eta lan, bai, aste hortan... Horren gaztak mugitzen zarete handik. Bai. Oso aktiboak zarete. Enuk errain bai, ez. Nik ustut beti garela jende beretsu ibiltzen garen osa guztietan. Ez dakit, Bai. Igual atzen daten jendeak errain du, baina... Bai, gehien, igual bakotxa badu bere eremu ere, ez? Ez dakit. Nik ez dakit bertze... Bakoitza bereko herriarekin geratzen dela eta... Ez, baina erten dut antolakuntza taldetik adibidez bakotxa batu bere interesak, ez? Ni gulketuko dut Euskara gulketzen duten ekintzak, eta orduen, karo, ni biltzen naizen eremu hortan igual ez beti jende bera gara. Bale. Ni pentsatza dut Malerrekan ere pastiko dela. Bai, berdina gertatzen da, azkenean mugitzen direnak betikoak dira, eta... Bai, gainera, esango nuke, bestaketan antolatzeko orduan, herri txikietakoek eta ohitura gehiago dutela gehienak batzeko, azkenean ere gutxiago dira, baina gehienak batzeko bestaketan antolatzeko orduan. Eta zuen nola antolatzen duzu bestak? Ba, udaletxetik normalen. Udaletxeak, gero dago ere gazte burrunba gazte elkartea, horiek ere elkartzen direla proposamenak egiteko, eta bai. Gero ere beti dago ere egun bat dedikatuta futbol egunari, futbol taldeari, baita ere eskualoi
taldeari herrika eguna egiten da ere bai, beste aldetik badaukagu, baita ere gazte asanbladak egiten du Ernadi Rock eguna, aurten beste bat izango da, eta bueno, hor aldetik ere ez gabiltza eskaz, esango nuke, baina beti mugitzen dira berdinak, bai. Eta inauteketa egiten duzu? Inauteriak, bai. Otsaila martxoa aldera izaten da, eta betikoa ez, eskean aritu... Eskean nola ibiltzen zat, autoetan eta etxez-etxe. Baserritan edo. Bai. Eta gero bazkaria, eta gaueko parranda, eta larun batarekin ja desfile egiten da. Hile da herri marna, ez? Bai. Kuadriak ateratzen dituzte beraien karrozak, gero batzuk ere karrozarik ateratzen dira, bikoteka edo familiak edo aurrak ere elkartzen dira. Ez egiten dira inauteriak bai eskolan eta gero asteburuan herrian. Denendako? Bai, eskolan ikaslak ateratzen dira mozorratuta, desfiletxo bat egiten dute herritik eta gero beraien juergikado daukate eskolan. Ez naiz oso txistezalea eta ez ditut inoiz gogoratzen txisteak. Ez dut bakarren bat ere buruan. Bizio arraroren badaukat, gustoko kantu bat topatzen dudanean, bukle moduan entzuten dut behin eta berriz eta egon naiteke ordu oso bat kantu bera entzuten. Esango nuke, Donestebek ez duela zerbaitola fisikoki bestek ez dutena, baina kokapenai dagokionez nire ustez ongi xamar dago, azkenean Iruña hiria ez dago oso urruti, Kosta, Donostia aldea, Hondarribide, nahiko hurbil daukagu, eta gainera mendia, mendiz zinguraturik gaudenez, nik uste esango nuke kokapena oso ona dela. Donesteberi eta inguru hori falta zaio garraio publikoa. Ez da ia autobusi pasatzen eta mugitzeko beti autoa behar duzu. Joango nitzake bizikletan, edo oinez baita, trenbide zaharreko paseotik. Lehenago aspaldiko garaietan trenean bat pasatzen zen Donestebetik, eta trenbidearen bidea mantendu egiten da, konponduta, eta hori egingo nuke egin daiteke Legasatik Behobiaraino, beraz, tramo bat egingo nuke. Gero herrian Bazkaldu jatetxearen batean, hiri asko gustatzen zait ondoko herriko Egoreako Hilarion jatetxea adibidez, hor bazkalduko nuke. Gero Lehurtzako urtegira joan, Urroz behintzala baien inguruan dago, hor baino bat hartu, paseatu, eta gero nola ez pintxoak, Donestebetik pintxoak gastatu eta beran ezberdinetako pintxoak. Horrekin ja afalduta. Haze ongi, hemen koiziditzea tabernan, Bueno, oso ongi moldatzen zarete ikusten dut, Gustekoak. Baina, agur esateko ordua llegatzen ari da. Plazer bat izan da zuek hemen izatea, benetan. Gustora gozarete? Oso gustora. Bai, ez? Primeran. Eta zu Berroeta ezagutzen zenuen, horretik? Gutxi, esan diot, behin edo naizela eta... Eta bizitzera joateko modukoa, ikusten zu? Bizitzera oraindik ez dakit, baina aukera bat emango diot, bai. Bazkaltzera gonbidetuko. Bituko diot eta aukera bat emango diot Berroetari, eta mendiei bai. Eta zu Donestebe? Bai, ni bai. Gu normalki mandatuek eta Donesteben edo Lizondan itentugu orduen. Eta zer berria ikasi duzu gaur herriaz? Besta pile bat ustela, orden hasi barko dutenak zautzela, bai. Bale. Agur esan baino lehen, oparitxo bat daukagu zuentzat, saio honetan parte hartzagatik. Orduan etorri nirekin, mesedez. Kaixo Peio. Bueno, hau da Peioren txokoa, eta hau da gure Peio, gure artista de la pista. Eta zuek aritu zarete bitartean, eusketan aritu zarete bitartean, berak prestatu ditu zuen karikaturak. Zuei oparitzeko. Beraz, hasierrena, hemen daukagu, esku soinua, eta guzti. Zartista, Aso guapo! Eta Maiale, behitxu. Ez du nahi. Irakaslea. Esker mila honitz. Gustatzen zaizu? Arraspeite, bai. Oso politak. Mi esker, Peio. Lan zoragarria, gaurkoa ere. Eta zuei, mi esker, etortzeagatik, zuen esperientziak eta kontakizunak gurekin konpartitzagatik. Eta horrengor arte. Bai, eskerrik asko zuei, Eskerrik asko. Ez dakit gure konbidatuen herriak ezagutzen zenituzten, baina ni Maialen eta Asierren herriak bizitatzeko gogoarekin geratu naiz. Berroeta eta Donestebek merezi dutela kontatu digute, orduan konprobatu beharko dugu.
Gure gaurko saioa zuen gustokoa izan delakoan, nahi izan ezkero, hurrengo saioan ikusiko dugu elkar hemen gure Euskal City saioan, Xaloa Telebistan. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.